Europako ezkerra 80eko hamarkadatik aurrera desagertu zen, Gerra Hotzaren amaierak, komunikabideen eta kultura industriaren kontzentrazioak, hedabideen privatizazioak eta postmokapitalismoaren eraginak bultzatuta. Gerra Hotzaren amaierak itxaropenak desagerrarazi zituen eta ezkerraren diskurtso propioa desagertu egin zen. Postmokapitalismoak ezkerra korporazio handien tresna bihurtu zuen. Kontrol sozialeko eta suntsipen soziokulturaleko estrategia. Hala nola postmofeminismoa, katastrofismo klimatikoa. Gutxiengoen manipulazioa eta eskulan migratzailearen esplotazioa, individualismoa eta nihilismoa tartean. Postmodernitateak ezkerraren desagertze prozesua garrantzitsua izan da Espainian. La trampa de la diversidad. Liburuak azaldu zuen nola neoliberalismoak langileen identitatea eta kontzientzia apurtu zituen. Langileen interesak baino identitate anitzak lehenetsi zirelarik, langileen identitatea ordezkatu zuten ideologia identitarioek, feminismoa, LGTB eskubideak, etorkinak, eta horrek ezkerra zatikatu eta desegin egin zuen. Langileen interesak komunitate identitarioetan murgilduz. Emakumea, LGTB komunitatea edo etorkinak lehenetsiz langilea baino, postmokapitalismoa ezkerreko liderrentzako ihes balbula izan zen ideologia hutsune baten aurrean, feministago, ekologistago edo multikulturalistago izaten saiatuz. Baina horrek ez zuen funtsezko aldaketarik eragin, izatez korporazioen zerbitzura egon zen. Aniztasunaren trampa izan zen, Bernabek dioenez. Feminismoa, ekologia eta multikulturalismoa korporazioen tresna bihurtu ziren, eskulan merkearen esplotaziorako eta sozialki manipulatzeko. Ezkerrak bere identitatea galdu zuen eta korporazio handien estrategia suntsitzaileek menperatu zuten. Europako ezkerra bere oinarrizko erreferenteak galdu zituen, eta horren ordez postmokapitalismoaren ideiak sartu ziren. Bereizketa estrategiarik gabe, ezkerra tresna korporatibo bihurtuz. Testuak nabarmentzen du ezkerraren desagertzea postmokapitalismoaren ondorioz, nola korporazio handiek manipulatzen duten gizartearen ideologia eta mugimendu sozialak, feminismoa, ekologia, migrazioa eta ezkerra nola bihurtzen den korporazioen zerbitzura. Testuak neoliberalismoaren eta postmodernitatearen eragina aztertzen du. Eta nola horrek, identitate soziala eta langilearen kontzientzia suntsitzen duen. Mugimendu sozialak desitxuratuz. Hala ere, eskuin korporatiboek ere ez dute postmokapitalismoaren estrategia horren inguruan zailtasunik izan. Ezkerraren egungo egoera ikusita, galdera nagusia da. Zer geratzen da egiazki ezkerraren inguruan? Testuak galdera horren inguruko erantzunak eta hausnarketak proposatzen ditu.